Ziruliruli kanta honetan, Ontza liburu dendan eraiki dugu abia, Donostin. Beñat Sarasola idazle, literaturako kritikaria eta irakaslearekin solasean ibiliko gara gaurkoan. Liburuen epeltasunez inguratuta gainera. Kaixo Beñat, eskerrik asko hemen egotearren, zelan zaude, eskerrik asko gonbidapena onartzearren baita. Eskerrik asko zuei gonbidapenatik eta ondo, gustora, hemen literaturaz hitz egiteko, gogoz. Bueno, heldu berri zara Nueva Yorketik, ez da Art Omai egoitzan egon zarelako, konta iguzu pizka bat nolakoa izan den esperientzia hori. Ia esan, lehenengo aldia da olako esperientzia batean parte hartzen dudana, eta, bueno, niretzat berria izan da dena, baina, bueno, oso gustora egona izan. Idazle residentzia bada, hilabetez egona izena, duela urte bete edo aurkeztu nuen proposamena, nire proposamena, nire hurrengo liburua, bueno, bukatzeko edo, lehenengo idazketa bukatzeko, onartu zuten eta oso esperientzia politi izan da. Azkenean beste mundu guztiko beste 10 idazleekin aritu nahi izan, eta hilabetez, esan bezala, eta, bueno, zoragarri izan da, bai alde batetik denboragatik eta, bueno, astia hartzeagatik nire proiektua bukatzeko, eta bestetik, hango jendearekin, beste idazleekin hitz egin, ezagutu beste literaturetako gauzak, arazoak, azkenean deno ditugula arazoak oso antzekoak, impostorearen sindromoa dela, ez dudala balio, ez dakize, eta holako gauzak, baina, bueno, politi izan da alde horretatik, eta egia esan oso aberasgarria, bai. Azkenean horrelako egoitza baten egotea, hainbat ideia, hainbat ideia zirkulazioa dagoen, agian inspirazioa ere ekarriko zizun. Bai, hor komentatzen genuen gure artean, zeuden batzuk, bigarren eta inkluso hirugarren aldia zela gara joten zirenak, ni joan naiz, nire liburua bukatzen ari nintzela edo, baina, hor, bakoitza oso fase ezberdinean zegoen, zeuden batzuk oso abia puntuan zeudenak. Agian ideiak, egituratu nahian, edo... Eta nik uste, segun ze momentutan zauden, zure aldartea ezberdina dela, zure eguneroko disiplinara ezberdina dela, nik behar nuena batez ere zen denbora eta ordua eta espazioa idazteko. Baina, seta baterako, azten ari direnak edo pixka dena egituratu nahian dabiltzen entzat ere, egia da, bestela mota bat egiten zutela, ez? Eta, hitz egiten eta ideiak eta sortzen zirela, edo, adibidez, zegoen Domi izeneko, orain lagun badena eta idazle alemaniar bat, berak ere nire proiektuan bezala, nazten zituen material fikziozkoak eta ez fikziozkoak, eta hor gerinei galdetzen zian, hau nola egiten duzu edo hau, eta berak ere, elkarrekin komentatzen, nondi jo eta erabakitzen zuen, orduan, nik uste segun ze fasetan zauden ezberdina dela, baina dozein kasutan, inspiraziorako eta oso aberasgarria da, azkenean hilabete egotea, lehen esan bezala, oso gozantzeko egiten ari zen jendearekin, baina era berean espazio ezberdinetakoak, nik uste oso gona dela. Eta baita ere, etzeko distantzia hori hartzeak ere, zure kasuan, eleberri berri hau, algala redundantzia, New Yorken inspiratuta dau, edo beto esan da, New Yorken kokatuta dau, egin batean, baina ez bakarrik New Yorken. Kontatu pizka bat orain Bai, esate dute sorte txarra ematen duela publikatu horretik hitz egiteak, baina egia da, nobelaren zatia hundiena New Yorken kokatua dagoela, protagonista izango litzatekena ere han kokatua dagoelako, Euskal Herrian ere agertzen da zati bat, baina Nova Yorken, ez? Eta, nik Nova York, bosgarren aldia da Nova Yorkera joan naizena, eta orduan, gauzatzuk ezagutzen dituen, baina egia da, aurretik Art Omai ez dago hirian bertan kokatua, baizik eta iparraldera, baina, hiritik pasa naiz, eta, espazioak ere ezagutzea interesgarria da kokatzeko, bintzat nik idazten dudan moduan, edo askotan eszenak, idaztea gustatzen zait, deskribapenekin eta pixka giroak eta idaztea gustatzen zait, eta orduan egia esan kokatzea, hirian kokatzea, eta kasu honetan protagonistaren espazioetan, ze protagonista existitzen den pertsonaia bada, existitu izan zen pertsonaia benetako bada, horrek ere lagundu ditu gabe. Egia da, zetasun handiz deskribatzen duzula, beraz, suposatzen dut, zelai lan hori egin behar duzula, eta bertan egotea. Detaile horiek netzat oso garrantzitsua dira, ez? Egia da, hor arrisku izaten duzula batzutan, gehiagir rekreatzekoa, edo utxaltasun moduko batean deskribatzekoa, baina, beti saiatu hartzea deskribapenei esangura moduko bat ematen, ez? Izan daitezela esanguratsuak, izan dezatela funtzioren bat narrazioan, baina niri gustatzen ez dait, ez? Eta orduan, kokatzeak beti lagundu
laguntzen du espazialki, bestela batzutan Google eta Google Maps eta halakotan ibiltzen zera, ez? Begiratzen kalea nolakoa da edo gutxi gora bera edo adibidez deklaratzeik hori ez novelan aurrekoan, Madrileko espazio batzuk ezaguten nituen, baina beste batzuk ez zehazki eta horri bilin nintzen Google Mapsen begira. Kasu honetan, espazioak bertan egon naiz eta horrek ere laguntzen du nik uste. Eta Oñat Sarazolaren metodologia edo idazterakoan beti da berdina edo ez dakit, esken metodologikoa zarela dirudi baina... Ja, ez dakit, orain arte poema liburuak, 2 poema liburu argitaratu ditut, 2 poema liburu oso modu ezberdinean idatzi nituen, metodologikoki edo, aspaldikoak dira, eta gero nobelei dagokienez, egia da nahiko ezberdinak izan direla, bai argitaratua dagoen deklaratzeikorik ez, eta ondo bidean datorren urtean argitaratuko dena, ze orain idazten ari naizen liburu hau, berez saiakera izateko asmotan hasi nintzen. Baina halako batean idazten hasi eta ez nuen tono harrapatzen, ez nuen gustoran ere tonoarekin, ere liburuaren hasierarekin eta ez nuen harrapatzen modua. Eta azkenean erabaki nuen fikziora pasatzea. Eta gerora joan naiz eraikitzen novela guztia, ez? Orduan, gero egia da, antolatzen dudala, kapituloka, gutxi horrela dakit kapitulo bakoitzak ze kontatuko duen, eta alde horretatik ez naiz idazle oso intuitiboa, banituen lagun batzuk, hartu main, bereek adibidez idazten dutela, estenak edo zatia joaten dira idazten, eta gerora joaten dira dena lotzen, eta montaje lan egiten, nik ez dut horrela lan egiten, nik nahiko egituratua izaten dut, idazten naizenerako. Baina, esan ezagun, askotan gaiaren arabera edo historiaren arabera ere eskatzen dizu nik uste modu batean edo bestean lan egitea. Eta ordutegiekin eta oso zorrotza edo... Porque badau jendea gian esaten duena inspirazioari hitz egiten geratzen naz, ez dakit horrek ondo doan. Uste eta atxagari entzun niola, nobelak bintzat idazten direla ipurdiarekin, alegia eserita, eta orduak sartzen eserita, ez? Egia da, nobelek eskatzen dutela disiplina bat, gian poema bat idazteak edo halako kolpe batek edo eraman zaitzake poema bat idaztera momentu batean eta igual askoz ere espontaneagoa izan daiteke eta askoz ere azkarragoa, ez? Novela batek niri iruditzen zait, edo bintzat nik idazten dudan moduan eskatzen duela disiplina bat, eskatzen duela egitura baten kontzientzia eta orduan egia da nik inspirazioa, baino gehiago fede handiago duela gaur egun antolamenduan eta hori, ez? Egia da gero zaila dela egunerokoan denbora hartzea, eta orduan hori izaten da batzutan zailena eta horrelako erresidentziek eta aukera ematen duten justu horretarako, ez? Eta lujo bada hilabetez egotea soilik horretara. Eta hori egiteko aukera dudanean, bai naizela oso disiplinatua ordutegiekin eta, egia da baita ere orain deskubritu dudala, nola baiz ez detuki horrelako aukerarik oain arte, ia. Deskubritu dudala adibidez ze eguneko ze ordu diren honenak idazteko niretzat behintzat, ze momentutan nagoen itzalita eta ez naiz. Zintzok dira. Esango nuke nire ordu honenak direla lehen esnatu eta berehalakoak, edo esnatu eta hortik ordu beterakoak, eta gero ja iluntzean, hau da, bostetatik aurrera, gau arte edo gutxi gora bera, 2 aldi horiek direla niretzat honenak, eta tarteko horietan, batzutan nire buruaren kontra indarka eribili izan naiz, baina gero konturatzen zera alperri dela, eta hobeto dela beste zerbait egitea, eta gero fresko itzultzea momentu egokirako. Eta oro har, esango nuke, horrela funtzionatzen dudala nik. Goizeko ordu horretan eta gaueko ordu horretan, dinamika berdina erabiltzen duzu idazteko edo agian inspirazioak akotzen artean, baina goizean gehiago inspirazioari askatasuna emotea da gero birpasatzea. Badau jendea agian tarte bat hartzen duena idazteko, da gero, Hemingwayen esaldi mitiko hau de write drunk, edit sober. Nire kasuan normalean hasten naiz lanean aurrekoa errepasatzen. Pixka bat tonoa harrapatzeko, aurreko tono horrekin jarraitzeko. Batez ere, egunero idazteko aukera dezunean ez da hain beharrezko hori, baina batzutan agian astean bitan edo astean behin idazteko aukera dezu, eta horren, igual pasa dira 5 egun edo 6 egun edo 7 egun aurreko zure momentutik, eta orduan tono hori harrapatzeko egiten duana da aurretik idatzia dudan hori errepasatu,
editatzen edo zuzentzen edo aldatzen hasi, eta horren ondoren ja segi aurrera, normalean. Behintzat, atal bera balin bada, ze batzutan igual atal batetik bestera salto egin behar balin baduzu, eta tonoan eta aldatu behar balin baduzu hori ezberdina da. Baina normalean horrela funtzionatzen, eta horren hasten naiz aurretik idatzi duan hori zuzentzen, berri idazten edo behar dena egiten, eta gero ja aurrerantz jarraitzen dut. Bale, eta orain, liburu zoragarri honetara igaroz, deklaratzekorik ez, duela 4 urte argitaratu zenuen, ezta? Eta gero Angel Errok itzuli egin zuen erderara, beraz ez dago aitzakirik ez irakurtzeko, eta guztiz gomendagarria da, hemendik esango dugu. Eta baita ere, zure sormen prozesuaren inguruan irakurri dut pizka bat, eta esan daiteke astiro sukaldatutako gozokia izan zala, azaldu diguzuzu. Bai, novela hau ideia aspalditik nuen novelarena. Ez historiaena berarena, baina bai gutxi gara giroa, pertsonaia, hori buruan banuen gutxi gora bera duela urte batzuk. Gertatzen da, lehen esan duan, atartean, ez nuen arterik idazteko. Eta orduan ez nintzen hasi idazten, 2016 arte edo lako zerbait. Eta, tartean, lan kontuak, tesi bat idatzi nuen, orduan ezin nion horrelako lan bati heldu. Eta orduan horra hasi nintzen, eta, azkenan 2019an argitaratu zen euskeraz. Eta orintxea argitaratu da gazteleraz, zuk esan bezala Angel Errok itzulia, ez? Eta bai, prozesua luze izan zen, alde batetik penaz ezin nion heldu denboraz, eta gero batzutan eukidet impresioa, igual pixka berandu heldu niola, eta hobeto izango zela historiaren nolakoagatik, eta igual aurretik heldu izan banio, baina horrela suertatu zen. Eta azkenean, pare bat urtetan edo idatzi nuen, gutxi gora bera, eta lehenengo novela zen, eta, esperientzia polita izan zen neurri horretan. Zalantzaz betera, beti bezala. Hori, nire harreta ditu duela barkatu, iragana dagoela, lehenengo pertsona nola baita esateko, gero momentu tentzuetan eta komarik gabe, oso ondo deskribatuta dago zentzu horretan, eta gero izango litzateke orainaldia dagoela narratzaile existente moduko batekin, nola erabaki duzu hori? Eske oso kuriosa iruditzen zait eta oso aukera ona aldi berean. Bai, poste naiz, funtzionatu badu zure kasuan, egia da niretzat hori zela gauza garrantzitsuenetako bat, ez? Hau da, ze begiradatik kontatuko zen historia bera baino, edo inkluso pertsonaia bera baino. Bai, narratzaile hori da, alde batetik narratzaile nagusia da, gutxi gora 2005 inguruko historioa dago kokatua, gaur egun, nahiz eta duela urte batzu diren, baina gutxi gora gaur egun kokatua dagoena. Eta hori 3. pertsonan dago idatzia, baina 3. pertsonan idatzia egon arren ikuspuntua da protagonistarena. Eta iraganeko 1980ko hamarkadako zatiak lehenengo pertsonan daude idatziak protagonistaren ikuspuntutik baita ere. Orduan, neurri horretan 3. pertsona nahiko faltsu bat da, ze azkenean bere begira ikusten nahi zera, ez? Eta horren, irakurle batzuentzat hori pixka nahasgarria da, ze, ez dakite, hau, zeinek esaten du hau, ez? Pertsonaiak, beste narratzaile batek, eta, orduan, baina niri hori interesatzen zitzen justu, eta gero egia daude pasarte batzuk bereziki, iraganekoak, eta niri iruditzen zait, kontatzen dezuna, kontatzen duzun modua, moldatu behar dela kontatzen duzun horri. Eta orduan zuk ezin duzula kontatu modu berean, nik zerakit, zigarro bat nola erretzen duen pertsonaia batek, edo pertsonaia bat nola torturatzen duten. Eta orduan hori idaz moldean nabaritu behar dela modu batean edo bestean, ez? Eta novela batek hain justu aukera ematen duela idaz molde, ahots eta modu ezberdinetan plantatzeko zati ezberdinak, ez? Agian ipuin batean izan behar duzu ahots definitiboago bat, baina novela batek beti aukera ematen dizu modulatzeko, ez? Eta niri hori gustatzen zait, novela barrean ere horrela egiten dut, eta saiatzen nahiz alik eta modulatzen, eta horren nahiz eta iraganekoak eta orainaldikoak bereizten, eta, Zumalakarregi hor erdibidean baita ere. Bai, hor ere badago zati bat, pertsonaren nagusiak Zumalakarregi novela, Galdosen novela irakurtzen duela, eta hor badago ere hausnarketa bat, idazkerari buruz, hau da, historia liburuen idazkera eta fikzioaren idazkera, eta horien arteko ezberdintasunak, eta horrek gauzaik interesatzen zaizkit, bai. Niretzat, nire iritziz oso aukera ona iruditu zitzaidan, baina ia da hasiera baten pentsatzen nuela, ez nuela ulertzen, eta hori ere interesgarria iruditzen zait, nolabait irakurlearekin jolasten ari zarela, eta gero liburuaren erdiera edo bakoitza puntu batean aurkituko du, baina esaten duzu, bale, hau da dinamika, eta ze ondo, ez dakit.
Bai, igual gertatu izan zait, irakurle taldeetan eta irakurle batzuk ez dirala bere burua galduta ikusten dutela batzutan horrelako narratzaile motekin, batzutan ez dakite, baina hau zein da, hau protagonista da, hau beinat da, gero, bueno, zu idazle moduan joaten zenean irakurle taldeetara, batzutan harritzen dira, edo, bueno, beste espektatiba batzu dituzte, ez, orrun, bueno, baina niri egin justu fikzioaren zati hori gustatzen zait, ez, badoka jolasetik, ez, lehen esan duzun bezala, eta hori esplotatzea gustatzen zait, ez, espektatibak, irakurlean espektatibak batzuk dira, eta gero zuk bagian beste modu batea landu dezakezu, eta, bueno, hor arriskua da, bai, justu, bai, gezki ulertua, baina, bueno, azkenean autore batek asumitu barru hori gertatu daitekela, bueno, gaizki lurtuak edo, bueno, beste modu batea irakurtzen dutela, ez? Ulertzeko era berriak edo. Bai, eta, bueno, horrelako narratzaile mota batek, edo horrelako pertsonaia batek, batzutan hori eragiten du, ez, halako arrotz sentimendu moduko bat, eta, baina, bueno, nik hori bilatzen duen, horri batean, ere bai. Eta ez haizu gertatu autobiografikoa dela pentsatu duen norbaitek, ezke, suposatzen dut hori ere... Bueno, beti da hori, ez? Badago, irakurketa, edo idazten duzu, ez dakit, dragoi buruz, eta agian horre ere jendea hasiko da begiratzen, baina hau izango da, zure txikitako trauma bat. Ez, baina, beti dago joera hori, baina, karo, historia hau ere, gutxi gora dago kokatuan nire adin antzekoa du protagonistak, bere ingurua ere, nahiko nire ingurua izan da, eta horren berehala jendeak irakurri dezake hori, ez? Goratzen dut publikatu, eta berehala, kuadrillako batek irakurri zuen, bueno, batek baino gehiago irakurri zuen, batek esan zidan. Jo, nik uste gure konversazio batzuk hor daudela, eta nik egia esan ez inolaz ere ez, nik rekreatua da, baina egia da, ez dakit, giro hori nolabait jaso dudala neurri batean fikzionatua, ez? Eta gero bestetik oso morbosoa dela pentsatzea, ze punturaino da hau benetan gertatu zaion autoreari, eta gaur egun bizi gara autorearen inflazio batean, ez? Autoreak dira beti gaude begiratzen dena autoretik. Sortzaileak. Eta sortzaileak, eta uste gehiagi puzten degula hori guztia, eta garrantzia gehiagi ematen digula horri guztiari. Eta baina horrenekin ezina da pixka jendeak irakurketa hortarantz jotzea. Ali berean berriro ere jolas bat da, idazten duzun guztian zu egongo zarelako, baina jendeak ez daki zein heinetan edo nun, eta agian pentsatuko dute zauzela, ez hauden tokian eta alderantzi suposatzen dut. Bai, gero adibidez, neko hasieran, nobelaren hasieran agertzen da komentarioren bat, narratzaileak, baina protagonistaren ikuspuntutik esaten duela, euskal literatura gutxiesten duela, eta bueno, nik pentsatzen duen, horrekin nahiko izango irakurleak pentsatzeko hau jolas badela, ez? Euskaraz idazten deniz, euskal literaturaren barruan nago, euskal literaturaren inguruan gauza asko egin ditut, baina hala ere, beti badago joera moduko bat pentsatzera, hemen agertzen dena da autoreak pentsatzen duena, ez? Eta orduan, hori, distantzia hori, nik uste aldarrikatu behar zerbait dela, ez? Alter egoa edo ere esango dute. Liburuaren amaieratik hastear, epilogoan, guztiz artea dagoelako, ezta? Aipatu egiten duzu edo deskribatzen duzu portadako kuadroa, nola du izena kuadroa barkatu? Torrijosen fusilamendua, hau da Gisberren kuadro bat, eta, Reina Sofian dago, oso kuadroa handia da, bertatik bertara izugarria handia da, eta impresionantea da. Eta, kontatzen du, novelan agertzen da asko karlismoa, liberalismoa eta horren inguruko hausnarketa, oso interesgarriak. Protagonista historia ikasi du, eta horrekin obsesionatua dabil, eta barrez, oso modu, batzutan zakarrean ere. Eta horren, lotuta dago horrekin kuadroa, benetako Espainiaren historiako gertakari baten inguruko kuadroa da, eta horren, hor nahi gustatzen zezi baita ere artea eta gero, iaia inkonstientekiz, gero kontratzen naiz, nire liburu ia guztietan arteak presentzia duela, eta horrengoan ere bai, are gehiago. Eta orduan, hemen badago izpilu joko moduko bat kuadroan agertzen denaren eta beraren, novelako historiaren beraren artean. Eta paradoxa baita ere, kuadroaren deskribapena epilogoan egotea, Azalaren kuadroaren deskribapena epilogoan egotea, eta baita ere Anariri aipamena egingo diogu, bere abesti batekin ematen diozulako hasiera. Bai, horrelako gauzak beti gustatu zaizkit egitea, hasieratik, alako referentzia zeharkako batzuk, Anariena hori
aipatu duzu, baina, bueno, da bere letra baten hasiera horrekin hasten naiz, eta gero ja, bueno, buelta beste bide batetik doa, ez? Baina Arkaizkanoren esaldi bat errepikatzen dut behin baino gehiagotan, lapurtzen diot arita besteari, aldudanean, pixkat omenaldi moduan ere bai, eta batzutan, bueno, inspiraziorako akulu ere izan daitekelako. Baina bai, beti nire poesian ere horrela idatzi izan dut, asko irakurtzetik ere jasotzen dudalako, eta, bueno, bai, horri liluratzen hau, eta batzutan uste frenoa jarri beharko nigokela horri, baina, bueno, bai, gustatzen zaizkit oihartzun horiek eta sortzea, eta, bueno, ez baduzu ezagutzen Anariren kantua ere berrin irakurri dezakezu, eta ez dagoela inolako, bueno, arazorik alde horretatik, baina bai, gustatzen zait horrelako. Eta ez baduzu ezagutzen, ezagutzeko aitzaki ederra ere bada, abesti ederra delako eta liburua baita. Egia da aldi berean, ez dakit nola esan, musika gehiago ere badagoela, Dance Me to the End of Love, baina galdetu nahi nizuzen izango litzateke, era guztien artean protagonistaren ihes egiteko era? Edozein modu, nik esan duke iheslari badela definizioz. Bere personalidagatik eta bere izaragatik eta ihes egiten duela arazo guztetatik, bizitza jartzen dizkion egoera guztietatik, eta badaukala horrelako azal batzutan nahiko gogor eta oso diskursiboa eta oso seguru ematen duena, baina gero konturatzen bazera bere bizitzaren momentu guztietan bere soluzioa da ihes egitea, edo ez aurre egitea arazoei, ez? Orduan, esango nuke beretzat edozein modu izango litzatekeela, ihes egiteko modu egokiena edozein litzatekeela, bai. Bai, amodioan baita, esango nuke. Bai, horregatik esaten dut, amodioaren esparruan, bai, esparru politiko lagunen artekoan, beti esango nuke neko persona paralizatua bizi den persona badela, ez du erabakirik hartzen azkenean, eta egiten duen gauza bakarra dela bere burua gorde eta ez aurre egin, ez? Orduan, halako ihes interno moduko bat egiten duela gauza guztiekin, eta nahiz eta berak askotan diskursiboki, ordunik hor kontraste, bai bilatu nuela, kontraste bat agertu dadila, bere ahotsa hain indartsua da, eta batzuentzat iaia gogaikarri ere bihurtu da novela irakurtzerakoan, ez? Hain da nagusi bere ahotsa, baina bere ahotsa eta bere ekintzen arteko, ezberdintasuna egotea, ez? Eta, hori zen niretzat erronka pixka bat, ez? Erakustea bere historioa, bere ahotsetik, baina era berean ikustea atzetik, zer zegoen, ez? Benetan, ez? Kontraesanak, ez da mundu guztian. Baina sortu gabe beste hirugarren pertsona bat edo ahotso bat, esan ez, begira tipo hau nolakoa den, ez dakiz ez, historiak berak eramatea hortara, ez? Hori zen asmoa. Uste du lortu dagoela, baina egia da, uste dut guztiok jaio garela kontraesanekin eta zentzu horretan ondo adierazita dagoela, egia da gero, geratzen zaizun kutsua harremanen kontuekin, dinot, sexu eta maitasun harremanak nola deskribatzen diren eta nola protagonistak eramaten dituen ikusita, pizkat esperantza gitzi bai geratzen da, geratzen delako bertan, spoilerrak egin barik, eta, sexu deskribapenak bakarrik dauz leku baten, ez du gehiago esango jendeak irakurri desan eta ulertzeko esaten ari naizena, baina zuk ulertu duzu. Bai, sexu eszenen inguruan, nik garbi nuen idatzi nahi nituela sexu eszena batzuk, azkenean bizitza afektibo sexualaren parte direlako, eta batzutan oso garrantzitsuak izaten dira batzutan horrean izaeran eta ez direlako adierazten. Gero bestetik, uste euskal literaturan ere, egon direla berriki, nahiko eredu interesgarria, petxatzen ez dan ere Sarribarten erraiak, eta, iritsi diela gordintasun maila horretara, eta pixkat, hortik ere nahi nuela edan, ez? Horren inguruan, denetarik entzun dut, batzuk novela pornografikotzat ere hartu izan dute, baina, egia da, claro, berriro lehengo kontura goaz, ez? Protagonistan ikuspuntutik kontatua dagoela dena, bere maskulinotasun guztitik, ez? Baina, hori interesatzen zitzen nahi justu azaleratzea kasu honetan, ez? Eta uste relevantea dela baita ere, berak duen modua harremantzeko bere afektuekin, bere harreman afektualekin, eta orduan, nik uste relevantea dela zentzu horretin, eta horretik idatzi nuen horrei buruz. Ez dut uste pornografikoa denik iritziz, baina bai harreta ditu zidan, hori nola sexua harremanduta dagoen
bikotearekin ez, ezta? Edo nola baita zentzu horretan bai, eta uste dut deigarria dela, eta baita ere asko gertatzen zaigula gian gizarte gisa, beraz, interesgarria izan daiteke, bai. Bai, gai horretan eta beste batzuetan daukadan impresioa da gauza bat dela esaten duguna eta ez da gauza da gertatzen dena, ez? Eta nik uste literaturak batzuetan aukera duela horraino joateko, ez? Gauza bat da nola agertzen geran gu publikoen aurrean eta gaur egun hain garrantzitsua diren edo hain besteko pixi duten sare sozialak eta dena hain polita eta agertzen gara, baina gero beste benetako mundua, benetako mila artean, ez? Eta batzutan impresio daukat, jenderi entzuten dut, esaten dut, baina bera ze ingurutan bizi da, nire ingurua ez da hain horrelakoa, nire inguruan horrelako pertsonaiak daude, eta ez oso urruti ere. Eta orduan, pixkat hori nahi nuen islatu baita ere, ez? Gordintasuna hortik dator gehiago, ez? Nahi duala, ez duala nahi edergarriri jarri historiari, eta ez dut pertsonaia heroikorik sortu nahi, eta alderdi afektuosoan ere bai. Eta orduan jende askok esan dizu, bai, gogoigarria edo gorrotagarria iruditu zaie protagonista? Bai, protagonistaekin jende gehienak ez du konektatzen, ulertzen dut, ez? Baina, nik ez duen berezik konektatzea zentzu horretan, lehen esan dudan, ez du nahi pertsonaia heroiko bat, non zu identifikatzen zeran berarekin eta zu izan nahi duzun pertsonaia hori, ez? Ez da ez nuen nahi pertsonaia antiheroiko bat, ze hor ere zure burua kokatzea erresa da, ez? Bera da gaiztoa edo bera da eredugarria ez dena eta ni irakurle bezala naiz moral egokiko persona hori, ez? Orduan nahi nuen alde horretatik pertsonaia deserosoa, baina pertsonaia erreal bat, ez dakit nola esan, balik eta errealaena, niretzat behintzat dena, ez? Bere zuk aipatu duzun lehen kontraesenekin, bere ezerekin, eta, gogatzen naiz liburu eta berritan, nik banituen beti bezala nire dudak, nire zalantzak, eta pertsonaien inguruan hitz egiten nuenean, pixkat horrela hitz egiten nuen, eta gero aurkezpen batean, Uxio da Paulazak lagundu zidan, aurkezpen batean, eta berak esan zidan, baina gogorregi izan zera pertsonaiarekin, nik oso gertuko ikusten dut, esaten zidan, ez? Baina, hori, irakurleek nola irakurtzen duten, hori da interesgarria, ez? Ze modu ezberdinean hartzen duten pertsonaia, kasu honetan pertsonaiaren izaera. WhatsAppen bidaltzen duzun mezu batekin ere gertatzen dela, ez da? Holak eta depende nola edo zein doinuarekin irakurtzen duzun. Nik uste dut ez dakit nahiko gizatiarra dela pertsonaia eta ez dut gorrotatu, ez maitatu guztiz, baina bai uste dut oso berriro ere gizatiarra dela da ihes egiten duela txuri beltz dikotomia horretatik eta hori ondo dagoela inorez garelako ez da gauza bat edo bestea, ez dakit. Bai, posten naiz. Gero bestetik, pertsonaia maskulino bada eta bere gauza guztiekin, ez? Baina batzutan iruditzen zait, nik egin ezakena pixkat hortik zela, ez? Nire esperientziatik eta nire zinez jarri oso nire gandik oso urruti dagoen pertsonaia baten larrutan edo, oso idazle honek izan behar zela hori egin ahal izateko modu sinesgarri batean, ez? Eta ustez, igual, egokiago dela gure kontraesenak nireak eta nire inguruko gertukoenak azaleraztea, esan beharrean baino begira besteak nolakoa diren eta guze beharrak, ez? Bai, zintzoagoa ere bada. Bai, eta uste literatura eta artea hortarako izan daitekela. Eta gero, beste tesis edo argumento potente bat dagoela, Euskal Herria, herrialde karlista, karlista gabeko herrialde karlista daulan titular gisa. Bai, hori behin baino gehiagotan esaten du bez, protagonistak ez, karlismori gabeko herri karlista. Estu egin zait. Karlistari gabeko herri karlista edo loko zerbait, ez? Alegia ez dagoela alderdirik, ez dagoela egituraturik karlismoa, baina nolabait karlismoaren izaera sakoneko hori lotuta egongo litzatekeena, halako moralismo batekin, konservadurismo batekin eta mantentzen dela, ez? Ez nuke esango eunetik egun ados nago ere, baina, portzentaje batean, esango nuke nahiko ados nagoela, portzentaje batean, esaldi horrekin, gero jabarrura egin daitezke, ez? Baina, pixkat hortik tira egiten du, bestetik nahiko topikoa da, ez? Batez ere Euskal gatazkarekin lotuta eta lotzea, karlismoa, gero, etaren inguruan eta sortutako gatazka eta horren harremanak, eta, hor Espainiako intelektual batzuk horren lotura egin izan dutenak, eta horren personaiaren
nolakoagatik ondo tortzen zitzaidan pixka bat lotura hori egitea, eta gero Zumalakar egitea hori guztia, horregatik. Dana borobila, oso ondo josita. Bueno. Bai, eta gero baita ere uste dut aipatzen duzula, ez dakite holan zuzenien, baina bai Euskal Herrian ere baitugola egiteko erabatzuk agian Espainiatik hartuak eta ez direla guztiz, ez dakit. Hori hortan ere ados nago. Ados zaude horretan. Agian uste baina gauza gehiagotan nago ados. Bai, ados nago. Ni ere, ados nago. Bai, ez dakit, ulertzen dut, ze alde batetik badago behar, gure euskal identitatea bereiztekoa dudari gabe, ez, eta hori behar dugu, eta... Baina, askotan ez ustean, iristen zaizkigu beste leku batzuetatik, sartzen zaigu barruraino beste gauza batzuk, ez? Eta nik uste batzutan lehengoarekin lotuta, ez? Niri gehiago interesatzen zait hortaz, gure kontraesan horietaz hitz egitea, besteaz baino, ez? Eta, pixkat horretan sakontzen edo pixka bat atza sartzen saiatzen naiz literatura egiten dudanean, ze uste literatura horretarako espazio ona izan daitekela. Bai, distantzia ezberdinak markatzeko, ez? Ez da irakurketa plano bat edo berehalako bat egiteko, baizik eta, geruza ezberdina daude, distantzia ezberdina mantendu ditzakezu, eta hori da niri interesatzen zaidana. Eta berri hori zuri beltzetatik nola baita aldentzea, oso nada baita ere kapitulua bakarrizketa, Madrileko taberna horretan Lucia eta bere lagunekin egiten duen bakarrizketa hori, baita ere aurretik gertatzen den tortura momentu hori, irakurtzea da hainbat eta hainbat alditan gertatu delako eta oso gogorra da irakurtzeko, oso txarto igarotzen duzu zure puntuazio faltari esker eta nola deskribatuta dagoenari esker, baina baita ere hori iruditu zitzaidan irakurtzeko azala bakarrizketa hori. Naiz eta mundu guztiak begiratzen duen estralurtarra balitz bezala, daian ez den testu inguru hoberena horren inguruan berba egiteko, baina liburu hau itzulita dagoenez, suposatzen dut Madriletik edo beste leku batzuetatik ere feedbacka heldu zaizula edo helduko zaizula. Neko berriki argitaratu da Gaztela, ez da hori egia da, niretza misterio handi dela eta ez dakidala oso ondo nola irakurriko den Espainiar kontestuan liburu hau. Zeka, ni erabat pentsatua lehen ezbaitu duanagatik, dago pentsatuan gure kontestu, euskal kontesturako, ez? Eta hori ze dimensio hartu dezakeen, bere txikian, irakurle espainiar batek irakurtzen duenen hau, egia esan netza misterio bada. Irakurle espainiarak, por supuesto, askotarikoa daude, baina bai egia da, horrelako estena bat, adibidez, estena horretan hori ikusten da, bera nolabait politikoki eta ikuspuntu, esan dezagun, konstituzionalista batean erabasartuta dagoela oso kritikoa abertzaletasunarekin, gorroto du abertzaletasuna momentu horretan dagoeneko, eta bar, eta egiten nolako diskurso moduko bat, horren eta gero Madrileko mundu artistikoaren arteko, delako desajuste moduko bat agertzen dela. Hori nola irakurriko den Madrileko kontestu batean, egia esan etza misterioa da. Ez zait iritsi horra inkonkretuki horien inguruko iruzkinik, baina egia interesatzen zaidala, ez dakit oso ondo nola hartuko den. Nik uste dut oso errealista dela baita ere esena hori nola dagoen deskribatuta, eta egia da, depende nork irakurtzen duen, baina kritikaren bat bai jaso duzu edo kritika baino feedback. Madril asko zegoela, ez dakit non irakurri nuen norbaitek jarri zuela. Madrileko idazle batek komentatzen zuen harritua zegoela, ez zuela espero, Madrilan beste agertzen. Egia da, novela kokatu dago batez ere Euskal Herrian, baina protagonistaren bikotea, Lucia, Madrilera joan da bizitzera, ikastera, eta horrean Madrilera bidaiak egiten ditu. Eta horren, egia da novela guztian badagoela alako, esango nuke kontraste bat, simbolikoki Euskal Herria eta Madrilen artean, eta espazialki ere kontraste hori agertzen da, ez? Eta Madrid hor dago, ez? Eta, ez bakarrik hortik, baita ere lehen esan dudana, bukaera ere Madrilen da, hor dago Reina Sofia, eta lehen aipatu dugun kuadroa, eta hori guztia. Eta, postu nintzen, ez zuen esate baterako kasu horretan, Madrid agertzen da oso modu ez sinisgarri batean, edo ez, nahiko... Google Mapsek ondo egin zuen bere lan horrean. Bai, sinistu zuela ematen du, ez, Madrilen situazio horik, bai. Eta gero, aipatu nizun telefonoz, baina 918 film dokumentala, Arantza Santi Estebanek zuzendutako film dokumental baita ere supergomendagarria, filminen dagoena. Antzekotasunak ikusi ditut nolabait ekidistantzia horretan. Normalien agian ez dalako hainbat berba egin honen inguruan edo, ezker abertzaletik,
beti polarizatu direlako asko gauzak eta agian beste iritzi batzuk edo erdibidean geratzen diren iritzi horiek ez dira hainbat ez dira hain populistak eta orduan ez dira hainbat entzuten edo ez dakit nola esan. Ez dakit berarekin egin duzun berba honen inguruan edo simplemente era inkonstiente baten edo gertatu duan. Bai, bueno, inkonstientean gertatu da, baina asko hitz egin dut Arantzarekin gauza hauen inguruan, ez? Eta bai, a posteriori, nik ere Arantzaren pelikula ikusi nuenean bukaeran, ikusten ditun konexioak, ez? Egia da, ez egula egin elkarrekin lan zentzu horretan, baina, bai, asko hitz egin dugu gai hauen inguruan, eta horren ez da harritzekoak kontzientzia horiek egotea, diferentzia handi bat dago, eta da nerea fikziozko lan badela eta berea kasua lehen personan kontatutako historia bat. Egia da, biek konpartituko luketela, protagonisten zailtasuna kokatzeko, politikoki, vitalki ere bai, ez? Oso ezberdinak izan da bi protagonista durai gabe, eta, en fin, Arantzaren pelikulako protagonista askoz ere interesgarri iruditzen zait, hau baino askoz ere mikatzagoa da, esan duzuna zu. Garratzagoa iruditzen zait, alde horretatik ez dituzke konparatuko bi protagonista, baina bai egia da, badagoela bien arteko deskolokazio moduko bat. Eta hausnarketa mailan, agian gehiago. Bai. Naiz eta, honek, esango nuke nehen novelako protagonistak hartzen duen bidea zentzu horretan, behintzat diskursiboki oso askoz erradikalagoa dela, zenet, azkenean iristen da beste puntara, gorrotatzera, ez, eta naiz eta gero lehen esaten duen aritik, vitalki mantentzen duen harremana bere lagunekin, ez da era bat desplazatzen beste espazio batera, orduan beti bizi da halako tarte moduko batean, naiz eta diskursiboki oso diskurso serioak eta seguruak esaten dituen. Eta alde horretatik, 1918 gauko lehen persona Arantza Santestebanean, askoz ere, esango nuke, daki nola esan, askoz ere ñabardura handikoa dela bien arteko espazio hori, ez dela beste muturrera pasatzen edo bezala bidez. Eta gainera oso ausarta da, zuk fikzioarekin jolasten duzulako, eta zentzu horretan fikzioa izan daiteke edo ez, baina, lehenengo pertsonan eta bizi izan duzun zerbaiten inguruan berba egitea, baina bai, ez dakit, konektatu zitzaizkidan. Baina, beste alderdi batzuen inguruan berba egiteko, baita ere irakaslea zara, irakaslea hemen Donostin, hezkuntza fakultatean, hezkuntza eta filosofia fakultatean. Galetu nahi nizun nola ikusten duzun pizka bat, batez ere hezkuntza publikoa, duela gutxi sinatu duzu pizka bat horren inguruan. Bai, hezkuntza fakultatean, nik alde batetik ematen dut literaturaren didaktika, lehen hezkuntzan, hau da lehen hezkuntzako irakasle izango direnei, eta nik horren harremana batez lehen hezkuntzarekin daukat. Egia da, orain justo pilpilian dagoela EAEko hezkuntza lege berria, eta horren harira, batzuk, irakasle batzuk kezka dugu, ez irakasle batzuk bakarrik, gizartean badagoela kezka, gai horren inguruan, eta batez ere publikotasunaren inguruan, eta, EAen ze puztua dagoen esango nuke kontzertatuen porzentajea, eta uste, berdintasun soziala bultzatzeko, eta baita euskararen normalizaziorako, desiragarria goalitzatekela desoreka horiek ez egotea, ez? Eta horrekin lotuta, beste batzuekin batera, hausnarketa partekatu bat egin dugula, aldarrikatuz hezkuntza publikoa lehenetsiko lukeen, hezkuntza beharko genukela Euskal Herrian oro har, egia da Euskal Herriko zati bakoitzean situazioa ezberdina dela, Nafarroan eta Iparraldean eta EAen, baina kasu honetan EAez ari garenez, nik uste hor badagola kezka bat publikotasunaren ingurukoa, ez? Eta segregazioarekin lotuta, eta hori guztien uste hor erronka handi bat dagoela egiteko, eta tamalez politikoek eta alderdi politikoek eta gehiengoek ez diotela heldu nahi behar bezala gai horri, iruditzen zait. Orduan, zer egin dezakegu euskararen defentsan gizarte gisa? Egia esan gauza asko egin beharko lirateke, ez da erresa entzutea, ez, gauza batekin, baina nik bai esango nuke alde batetik, erakunde publikoen erantzunkizuna, ez. Erantzunkizun esango nuke nagusia, beraiena dela hizkuntza politikak
aurrera emateko, gauzatzeko eta modu, benetan euskarari lehentasuna emanez eta lehentasuna ez emateagatik, baizik eta, hizkuntza minorizatua denez behar duelako laguntza hori eta hezkuntza sisteman ere bai. Esate baterako, orain berriki entzun dugun, duela 40 urteko hizkuntza ereduak hezkuntza mantetzea, esango nuke gaur egun konsensu bat dagoela aditu guztien artean ez dakala inolako zentzurik, eta lehentasuna irakas hizkuntza euskara izan beharko litzatekeela hezkuntza publiko guztian, esate baterako, baina horrekin lotuta beste gauza asko, ez? Eta, gero laguntza behar da, baita ere bisibilizazioaren esparruan, ez? Euskaraz egiten diren gauzei ere bisibilitatean laguntzeko, eta, egia da euskarak, erronka handi bat duela, ez? Hizkuntza minorizatu guztiek bezala eta gaur egungo mundu globalean eta online mundu honetan esango nuke duela 40-50 urte, baina espazio txikiagoa duela porzentualki euskerak eta hizkuntza minorizatuak oro har, eta hor zailtasun handiak izango dituztela etorkizunean. Horregatik are garrantzitsua dira gauza hauek esango nuke, ez? Ezin dugu jarraitu dola 40 urteko perspektibarekin euskara bultzatzen, behar dira beste estrategia batzuk. Baia gizarteak lortu egiten duen eta baita ere erakundeek eta politikariek arreta hartzen duten kontu hauekin. Gero behinat bukatzen juteko, da manifestazioetara juteko baita ere gizartea aldatzen saiatzeko edo. Zaiguzun noiz dekozun, ez dakit ekitaldiak baino, noiz aurkeztuko duzun zure urrengo liburu hori irrikan gaudela irakurtzeko. Bai, urrengo liburu hau, esan bezala, lehenengo idazketa... Bai, ez agobiatu, Bukatu dut orain, baina orain, azten da edizio prozesua, ez? Eta, denboraz hartu nahi dut edizio prozesu hori, eta alik eta, perfektuen argitaratzeko, horren ez depresarik nahi, eta berez ideia da, ondo bidean datorren urteko udazkenean argitaratzea, 2024ko udazkenean argitaratzea hori da asmoa, eta bitartean nobelaekin lanean jarraituko dugu. Eta, hortik aurrerakoak ikusiko dugu, baina, pixka bat hori da gure asmoa. Bale, primeran eta Basilikan ere entzun alzaituztela, ez dugula aipatu, baina podcast eder hauek. Bai, hor lagun talde bat bildu ginen duela urte batzuk, eta podcast komunitate bat edo sortu genuen, eta programa desente dagoeneko, eta batzuk musikari buruz, beste batzuk arte plastikoen inguruan, beste batzuk zinea, nik Gorka Beziartuarekin batera Aotearoa izeneko podcasta egiten dugu, literatuaren inguruan, eta pixka bat guri interesatzen zaizkigun gaien inguruan, pixka zabalago hitz egiteko aukera ematen digu, eta izaten dira gutxi horrela ordubeteko saioak, urtean 4 edo egiten ditugu, eta horretan ere, esan gozatzen dugu horretan, eta horretan ere jarraitzeko asmoaz. Primeran eta gero bukatzeko literaktumen egongo zarela, norbaitek bertatik igarotzeko aukera badaukan. Bai, hor parte hartuko dut mai inguru batean, haur eta gazte literatura inguruko mai inguru bada, gai nagusia da nolabait haur eta gazte literaturaren berridazketak, pixka bat abiapuntua edo aitzakia da, duela hilabete batzuk edo notizia izan zen, Roald Dahlen novela batzuk, liburu batzuk moldatu zituztela, originaletik aldatuz, pixka bat moralki edo desegokitzat jotzen diren zenbat espresio eta aurrentzat eta moldatu zituztela, originalean ingelesez, eta horren arira, eztabaida egon da, hori egin beharko litzatekeen, ez litzateken egin beharko eta bar, eta pixka eta abiapuntua hori da, baina gai orokorra da, haur eta gazte literaturaren berridazketak eta hori literaktumen izango da, eta ni moderatzaile lanak egingo ditut, baina interesgarri izango dela esango nuke. Eta zuk zer erantzungo zenuke ondo dagoela aldatzi edo ez? Orain labur esatea zaila da. Bai, nik uste dut lehen esan dudanarekin lotuta, uste dut esfortzu handi egin beharko genukeela irakurketa literarioa lantzen. Eta askotan pixu handi ematen diogula testuari, eta testua bat izanik ere irakurketa askotarikoak egin daitezkela, eta uste hori landu beharko litzatekela orokorrean. Horrekin ez dut esan nahi kontra nagoenik inolaz ere testua aldatzera. Kasu honetan uste dut, azkenean 2 edizio mantenduko direla, bai originala eta bai moldatua edo.
Eta bestetik egia betiko gauza bat izan dela, Haur eta Gazte Literaturan beti janik egin dira berriazketak eta bar, eta beraz, hor dago, ez? Baina, nik uste, nire ideia nagusia da, uste irakurketari eman behar diogula, eta ezain beste obsesionatu autorea, lehen esan dudan, autoreak zesan nahi duen eta horrekin. Zein kasutan, nik indar jarriko nuke irakurketetan, ez? Irakurketa lantzean, irakurketa estrategiak lantzean, ikustaraztea, personajea batek gauza bat esaten badu gauza bat dela, narratzaileak esaten badu beste gauza bat dela, eta irakurketa bitan lantzea, hori da netzat garrantzitsuena, ez? Primeran guztiz ados nago, testu inguruan jartzea gauzak gogorarazten dit, beti aipatzen dut baita ere, baina Oscar Wilderen El retrato de Dorian Gray prologoan, bada nahiko artearen inguruan eta zentzuraren inguruan berba egiten du, eta badirudi atzera garela egin baten, baina interesgarria da berak bertan planteatzen duela, eta hori da, agian, esan nahi dana da, agian zerbait arrazista idatzi alduzula, arrazista baino, arrazismoa presente daukan zerbait idatzi alduzula, baina arrazismoaren kontra eginez. Orduan, matiz horiek ere kontuan hartu behar direla, eta azkar baten bizi garai honetan ez dakit. Batzutan da, arrazismoa? Eta da, eske urte horietan, estatu batuetan, arrazismoa zegoen, ez da, horrelako testu inguruan kokatzea. Horren ingurukoa, mai ingurua da literaktunekoa, eta nik uste interesgarri izango dela, hiru parte hartzaile izango dira, perfili ezberdinetakoak, idazlea, bibliotekaria eta unibertsitateiko irakaslea, orduan, ikusiko dugu, zer ematen duen. Ikusiko gara bertan, orduan, eskerrik asko behinat. Eskerrik asko zuei, eta ondo segi. Laster arte.